nik animatuko nuke ikasten nahi dan jendea euskara ikastea, eta hemen jaio gabekok dienak eta etorri eta euskara ikasten nahi dena ere, azkenen euskara dalako nik uste hemen euskaldunoi benetan, ezberdintze gaituna, lurralde bakoitzeko leku bakoitzek bere hizkuntza dauke, eta euskara gaina oso politia da, eta nik uste leku batea jute zanen, o leku batekoa zanen, gauz oso politia dela ez. Euskara zentzutea, nahi ilusio iteik, esan, pena emateit askotan gaur egun leku batzutan ikuste dut euskaran erabilera pixka galtzen nahi dela, eta ezautu izan dut jendea kanpotik etorri, eta urte gutxitan euskara ikasi eta indu jendea, eta netzako oso garrantzitsue da, eta animatu denoi segitzea holaxe euskara ikasten, eta euskaran erabilera azken urtetan ikuste pixka berak izan dula, eta denon artean lortzen duen berriz denok euskaraz gehiago itxetea.